Kaixo artistak, hemen gaude beste kapitulu batean ñoñosti. Oraindik autobusarena ez dut ondo jarri, badirudi arazoak daudela, badago eskaera handia, poliki joango gara konpontze. Trafikoarena arazo bat dela. Hemen hau sortu nuenean konfunditu nintzen, orduan kendu ditut, ze hemen printzipioz, hiribide bat jarriko dugulako. Ados? Beraz, hiribidea egin utziko dut, eta agian honi laguntzeko holakoa jarriko dut. Hori bat, zer gehiago? Beitu, hemen esaten da arazoak daudela zaborra jartzeko. Agian oso basu dago, eta horregaitik oso basu edo ez dakit, baina horrek esan nahi du agian, beitu, ikusten, zaborra ez da ondo prozesatzen ari. Orduan, beste birziklatze zentru bat jarriko dugu. Non jarriko dugu? Adibidez, hementxe. Horrela hiribidean ondo kokatuta, errezagoa izango da berak funtzionatzea. Hori bai, elektrizitatea badauka, ez dauka. Orduan jarriko diot ondo, eta ura ere bai. Horrela. Ikusten? Beraz, momentuz horrela ondo, eta horrela hobeto egiten da dena. Gero, osasuna, ze moduz osasuna, ikusten da ja osasuna nahiko latza doan. Orduan, beste bat jarriko dut. Non jarriko dut? Hementxe institutuak eta daude, justo eskolaren ondoan kokatu. Horrela ondo kokatuta dagoen. Mugitu beharko dut pizka bat. Horrela. Eta horrela. Eta ja, bai, zuoi gogoratzea aldaketa baten bat egin dudala. Hemen zarata zegoenez, kendu ditut hemengo edifizio berdea eta jarri ditut komertzio, jarri ditut denda. Hona datoz itsasontziak eta besteak, orduan primeran. Beraz, poliki trafikoa kudeatzen joango gara. Trafikoa ondo kudeatzeko, nire ustez, komenigarria da autopista honetan, bai, sarrera bat jartzea. Orduan, horrela kokatuko dugu sarrera, agian bihurgune bat jarriko dugu hobeto, kurba bat, eta horrela hobeto kokatuko da. Haiek abiadura ez galtzeko. Horrela. Eta beste bat kokatuko dugu hemen tunel moduan, hau da akats bat ematen duen akats bat. Horrela, tunel moduan, -9 metro, gero, horrela, zertarako, autopistara azkarrago ateratzeko. Ze trafiko gero eta trafiko arazo gehiago daudelako. Orduan, horrela kokatuko dugu, eta ikusiko duzuen nola trafikoa hobetuko den. Ez direlako hemendik pasatu behar, bai, hirira ateratzeko. Jarriko dut bihurgune bat, haiek hobeto ateratzeko, eta ikusiko duzuen nola hasiko diren ateratzen eta nola trafikoa hobetuko duen. Gero, jende gehiago hiltzen ari da, orduan horrek suposatzen du, ikusten, badaudela nahikotxo botatzeko, orduan, horrela jarriko dugu. Justo hilerriaren ondoan,
Eta begiratu nola joango den orain, goraino. Zup. Eta hobetuko du. Hau berriro urdinez ikusiko dugu. Zubiltzaileak ikusten duzuenez beharrezkoak direnak, bat jarriko dut hemen. Horrela zerbitzua hobetuko du. Eta beste bat jartzea agian gomendagarria da. Baina industria eskaera handia dagoenez, industria gehiago jarriko dut hementxe. Ura jarriko diet. Eta trafiko konponketa batzuk egin behar izango ditugu. Nola egingo ditugu, baina erreiak jartzen. Zein da arazoa hemen? Hemen sortzen dira pilo bat arazo. Orduan, hasi beharko gara honako detaileak egiten. Ze gertatzen da autobus lerroa, adibidez hemen aprobos. Orduan, zein da egin beharko dugun asuntoa? Egin beharko dugun asuntoa hau zeizan. Adibidez hemen, sartzeko, ez ateratzeko. Hemen, horrela, ze bestela autobusa ez da ondo joan. Hemen autobusa, bai. Eta hemen, sartzen. Eta horrela, kotxeek ez dute egingo hemendik hona edo hori suposatzen dut. Ingo dugu lehena, zuet ikusteko. Aber ondo doa. Ez dakit ondo joango den, baina bintzat probatuko du. Eta hemen gauzalea. Gida moduan. Ia, zeo zer egiten du. Printzipioz horrela, sartzen. Eta bestea, ateratzen. Ea, zeo zer lortzen dudan, Bolin zehaztuna beti jartzen da aldere bez. Horrela, Egingo du buelta osoa. Ea nola doan, Ea ondo funtzionatzen du. Honi deitzen zaio supermanzana. Ikusiko dugu ea trafikoa hobetzen duen. Hemen bat eta beste bat jarriko dute. Horretarako ikusi nahi dutea autobusak, horrela doaz, duan gauza bera ingo dut, hemen. Ea ze gertatzen den, Eta hemen aldrebez. Ea ba, Ongo gara ikusten. Montuz errepide horiek jarrita daude. Zelan dago hezkuntza. Badirudi, bai, eskola jartzeko aukera, badago. Jendea doa eskolara, ez dakit nola lotuta egongo den. Ea polizia, birekin oraindik ez da nahiko. Orduan hemen, logikoena da, bat handiago jartzea. Begiratu 25 kotxe, 10 kotxe, 10 kotxe. 25 kotxe, 25 kotxe. Hau jarriko. Orduan horrela aukera bai. Baina, hemen trafiko asko dagoenez, hori da, jolas honetan egiten den gauza txarra. Merezi du hobe, trafiko gutxiago dagoen lekuetan kokatzea. Orduan, ea horrela, ondo kokatuta dagoen. Trafiko asko ere hemen dago, baina bero horrela, bai horrela nahiko txomen da. Joango da erregulatzen. Gainera hemen jarrita trafiko gutxiago dago hemen, eta orduan kotxea hobetu. Ze gehiago. Etxe abandonatuta, daukagu, etxe baten bat abandonatuta, non dago, non zaude, hementxe dago.
Zein zen arazoa. Ba, euskalo. Baina lagun. Orduan, industria gehiago nahi dute. Gara jartzen. Zelan doa bebasoa. Beitu. Tabloiak. Agian gehiago jarriko ditugu. Beste tabloi bat. Gainera jarriko dugu elkarrekin baleude bezala. Eta beste papelera bat. Eta ja ez pentsa diru askori dugunik, Orduan pasatu beharko dugu denbora agian pizka bat azkarra. Bukatuko dugu hau. Industria hau. Eta bestea. Ere bai. Eta ja, helduko da momentua. Hemen zehozer jartzeko. Ere ustez, pilo bat gustatuko zaizuen. Baina nola bokatuko dugu kapitulu hau? Eskaera handia dagoenez, tendak jartzeko, tenda eta industria jartzeko, industria eta denda jarriko ditu. Industria eta dendak. Non jarriko ditugu dendak. Txan. Hemen jarriko ditugu. Eta hemen edifizio gehiago. Por cierto, gogoratu, denda handia jartzeko haiek zarata gehiago osatzen duten. Horregaitik ez da inaproposa. Honek osatzen duten zarata ez da inbesterako, baina bestea jartzen badugu zarata handiago da. Orduan ez du merezi. Zerekin bukatuko dugu, begiratzen, zelan doazen autobusekoa. Ikusten dugunez, ez da nahiko. Orduan, hainbeste autobus bat batean ez ikusteko, hala ere orain autobus hauek jarriko dituzte, giratu zenbat dauden, pizka bat autobus gehiago jarriko. Pizka bat, hainbeste ezin da, ze bestela liatzen. Bederatzi beharrean 13, Amar beharrean ez, ja konpondu da. Amar, nahiko, ez. 8. Eta bestean, zelandoa, bestea bai. Zatu godo, baina horrein ikusiko da ja konpontzen. Nire ez hemen. Ikusiko duzu. Nola guzten den poliki-poliki. Gustuko da. Autobus berdeak joaten. Txan. Ikusi, oraindik. Ezein beste, baina lortuko dugu, Lortuko da poliki-poliki. Hala ere, aukera gehiago ditugu, tranbia jarri aldugu, metroa, terrena, joan behar dugu pentsatzen. Horregaitik planteatu nuen hau horrela. Adibidez hemen, tranbia jartzeko. Begiratu, adibide bat emanez, tranbia. Planteatu nuen horrela, agian, horrela jartzeko. Baina pentsatu behar du. Eta beste gauza bat bukatzeko, bai. Bide bat jendearentzako jartzea. Haiek aukera izatea ibiltzeko. Ikusiko duzuen nola beteko den, Bai hemen, eta
eta baita hemen ere. Utziko dut, hortxe. Bueno, hobeto horrela, ze hemen etorkizunean errepide baten bazareko. Eta ikusiko duzuen nola jendea, dabilen, hemendik posposik. Ikusi, Ikusten zenbat jende pasatzen den, honek ere trafikoa eragoten du. Ez dut bukatuko, jarriko dut hau ze bestela ahaztuko zait gero. Orduan, zelan egiten da? Jartzen dut hemen 12 metrotako 12 edo 6. Metrotako hauek. Eta horrela dutzen. Txarto. Mikel. Txarto. Horrela. Bueno, berriro. Jarri hemen dut. Horrela. Ez, Mikel. Oli. Horrela. Simetrikoa izateko. Orduan horrela jendea zeharkatzeko ez da pasatuko errepidetik eta errezagoa izango da dena. Ikusten? Hala ere, aukera ere emango diet. Horrela zeharkatzeko. Eta horrela ere bai. Ikusten zenbat jende pasatzen den. Ia! Pazote! Ordan horrela trafiko gutxiago. Ikusten? Haiek zeharkatzen dute bestera batean. Ja zenbat jende mugitzen den, Pazote! Hortxe eta beste nonbaiten mugituko dira. Bueno, zelan du autobusa. Begiratu, 500 pertsona, topera. Beno, artistak. Hori, ikusi. Ea industriatik ondo ateratzen diren. Ikusten ja hemen ez dagoela inbeste trafiko, zeia jarri dizki edalako aukera gehiago. Orduan horrela posago bizi dira. Eta ia justoa da, hemen jarritakoa, ere jartzea. Bestela gizajoak hobeto komunikatuta egoteko. Orain hobeto. Ikusten, orain askoz hobeto komunikatuta daude. Jendeare pasatzen da, eta hori izan da. Ikusiko dugu nola gelditzen den hiria horrela. Ikusten? Zuen gustukoa izana espero dut. Beste bat arte, artistak!